aurrez hitzailea naiz, Gareseko aurreskolen egiten dut lan orain, baina 20 urtez Nafarroak osoko eskola askotatik pasatu naiz, eta 20 urte horretan ez da nire egoera aldatu. Jarraitzen dut berdina kobratzen, aurko puru berdina daukat gelan, eta orduan familien aldetik aterazen proposamen hau, sinadurak biltzearena oso ona iruditu zitzaigun, eta haiei babesa eskaintzearen eta haiek guri ematen diguten babesa erakustearen, pues hemen gaude sinadura guzti hauek ekartzera. Eta garez? Gaude oso unkituta Nafarroako gizarteak izaten ari duen erantzunagatik. Larun batean manifestaldi izugarri izan zen, etorri zen jendetza. Jaso ditugun sinadurak Nafarro osoan zehar asko dira, eta eskertu nahi genuke. Eta hemen ikusten da, ze premia dagoen 0-3an zerbait egitearen.